urteetan Euskaltzaindiarekin batera egin dugun proiektu honek erakusten dau herri honetan euskaraz idazteko jendea gogoz dagoela. Beraz, milaka gazte izan zari azkeneko urteetan hemendik pasatu zarienak, eta hori bat da, gure fundazioentzako BBK-rentzako horlango proiektu baten parte hartzea. Eskerrik asko berriro ere. Idazketa lehiaketa honetan parte hartzearekik, etortzearekik, eta nik esango nuke euskaraz idaztearekik. Goresmenak, zorionak, eta adiorik ez, paralean esaten duten bezalaxe.